batekin gatoz, bueno, kolorerik ez da falta. Nola ba? Hori da kolorin honena gainera, bakoitzari berea, gustu guztietarako, eta guztiek arrazoi. Eta kombinazioak egin daitezke, gure kaso bezala xe, Bai, bai, beti guez gur... Anai arreba estilistikoak. Bai, nebarreba bizkizek emoten du tarteka, baina, bueno, hortxe utziko dugu, Jon eta Aimar, ze moduz? No? Erki? Bueno, gure veteranoak, laugarren saioa, eurentzat egize da, Aimar. Barra egiten du, 708 euro zuen markagailuan, finaltxo batzuk egin daia, baina Aimar sakua nahi dugu. Bai, baina... Zakuak zuek ez zaituzeten nahi. Ja, ez... Zakuak edo programak, kontuz! Jone, bete-beteta daukagulako 16.000 euro hemen, eta horren lehiago gogorra aurre ikusita daukagu egunotan. Sorte ongietorri. Eskerrik asko. Jon eta Iker ere lehiarako prest. Oso, beira, jazkera aipatuta, jazkera kirolistikoa erabat. Ze taldetako da hori, Jon? Gainolakoa, bertako... Zu bertako prestatzaile fisikoa baitzara? Hori da. Ados, eta Iker da Scotland Drinking Teameko entrenatzailea? Ez. Zalia. Zalia, besterik gabe. Oso, no, Miluze zaleak ere bai, kuadrillako lagunak, ez zarete biak soilik izango kuadrillan. Izenik badu zuenak? Ezin da esan? Ez. Ez dauka izenik? Ez. Eta kuadrillako lagunak zer diote, zuek ikusita? Orain artekoak eta? Hauek zakua eraman nahi du eta gu bintzat finalea pasa. Ja. Hori lertzen. Kuadrillako gero hori esate dut ezta? Hainbeste sokat irata ondo dago, baina sikira iritsi finalera. Ronda bat atatzeko. Gaur izango da kaso? Espero. Ba, animo, zorte hon. Herri asko. Gure bikote berria, Xumar eta Igor, ze moduz, mutilek? Ongietorri, bueno, aspaldikuek esango dugu. Bestak beste ezagutzen garelako. Gure lagun baten lagunaren laguna, Xumar. Ongietorri, eta Igor, aspalditik bai, Igor Otxoa, Orekate izan eta, bueno, bestak beste, egonda. Zer dalata Igor, Xumar, hementxe, helburu batekin zatozie, gitxi gora bera. Bai, hezkuntza proiektu bateko kide gera, guraso gara Xirimiri hezkuntza proiektuan. Bueno, proiektu autogestionatua da, horrek bakigu zer dakarren, da orduan, bultzadatxo bat emate jogun zaila jarriko digute, hauek uste dut, baina, bueno, saiatuko gara. Dirua izango litzateke proiektu erretarako, bultzadatxo bat emateko proiektuari. Zehazki zer da, zetan zabiltzien? Guraso bezala gaude eta proiektua da errespetuzko hasieran oinarritutako hezkuntza proiektu bat, hemen kokatu dago Miramonen, Donosti Hernani artean. Bueno, bultzadatxo bat, hoxe... Ondo, eta Igor, animatu zarete miluzera? Bai, orain ez dakit, damutu edo, Nola, ba? Gogotxu eta disfrutatzea. Igor, Xumar, ze placer, zuek ikustie, ongietorri, gurera. Eta zuek ere bak, izue, proiektua finantzatzeko aukera ere ematen du, Miluzek. Eta gozatzeko ere bai, hortara goaz, astera doa Miluze! Telebista zaliek izango zarete, hortxe bat zauzie guri begire, ni banai telebista zalie. Baita ni ere. Zinema zalie? Baita? Bai, nire bai. Pareak osatzen hasiko gara. Jon Aimar, zinema zaliek? Zinema? Bai, pelikula zaliek eta... Bueno. Nei gustatzen zait, baina gero zuzendarik eta aztuite zaizkit. Glamurra? Zinema jaialdien inguruko eta? Bueno, zinema jaialdiak egokitu zaizkizuen, nordue, Maira? Bai, Aimar duen. Zinema jaialdiak alde batetik eta hiriak bestetik. Eta jo lotura egokiak egiten ditugun, guazten denbora. Sundantz? Londres. Raindance? Londres? Oso no. Mostra? Venezia? Bikain. Animak? Park City? Ez? Hot Dogs? Park City? Kontuz? Ez. Sundantz? Park City? Hori bai. Indievo? Bogota? Eta sartu da. Okondo. Amaiera hori arrasto hona baitzen, Bogotan ospatzen den zine, edo zinema independentearen jaialdia noski. Raindance Londonen, eta gure zinema independentearen jaialdia resuma batuko garrantzitsuena, Animak, hau Lleidan ospatzen da, animazioari lotutakoa, Sundance izenekoa Park Cityn, estatu batutako jaialdirik sonatuenetakoa, Hot Dogs, hau Toronton ospatzen da, dokumentalak, ez hot, ez dauka, edo bai. Dena dela. Mostra izeneko berriz, Venezian, eta hau da munduko zine jaialdirik zaharrena. 5 izan dira denera? Ez da? 4 izan dira. Ez dute izan esan, Ondo, 40 puntu!
Ba, isilik izan dute. Ia bat. Estima. Aurreko programa eta gero, Bai? zeu bakarrik sartzen zara. Lorategietan. Egia da. Hori aholkua da, laguna aholkua. Bai, ados. Nazioarteko zinema jaialdietan ibili gara, Euskal Herrira gatoz. Jon eta Iker, nordu maira. Ni. Iker, hartu leku mesedez. Espezializatutako jaialdiak ditugu Euskal Herrian, jaialdi bakoitza zeri buruzkoa den lotu beharko dugu. Guazen, denpora. Anima deba. Euskarazko zinema. Iker? Zinetika. Euskarazko zinema. Zinegoak. Euskarazko zinema. Kontu ziruak atx? Fipadok. Dantza. Torri. Kolan! Torri, Iker. Bai, lorategira eraman ditugu hau biak, Jon eta Iker. Zine bilera da euskarazko zinema ardaz duena, lekeition, 46 urte bete dituen jaialdia. Anima deba eta gerora Jonek bai esan du, Bai. animazioa, berandu ikusi dugu animazioarekin lotuta, zinegoak LGTBIQ+ kolektiboa erdigunera ekartzen duen jaialdia, zinetika dantzari lotutakoa, dantza zinema teknologia berriak uzartzen dituena, Dock of the Bay musika dokumentalak, Donostiako badian bertan, hortik izena bera ere, eta Fipadok dokumentalei buruzko jaialdia biarritzen. Laupakatxekin, terrorezko pelikula bat, punturik ez! Estima. Xumarrigor lanien hasteko unea iritsi da. Bestelako kontu basuentzat, herrialde asko garai baten beste herrialde batzuen menpe egon zielako, askapen mugimenduak izan zituzten lider politikoak. Izango da, bilatu beharrekoak, nordu maira? Igor, hartu leku mesedez. Besan dugu, herrien askapen edo modernizazio faseetan bakoitzak izan dituen liderrak. Zeintzuk izan diren, asmatu beharko dugu. Sorte hon, guazen denpora. Esan? Nelson Mandela. Ego Afrika, Osondo? Yasser Arafat, Palestina, Mahatma Gandhi, India, José Martí, Kuba, Abdel Nasser, Turquia, Kemal Atatürk, Turquia, Abdel Nasser, Egipto. Hau pasuek. Zora garri. Askapenerako bidean ez da taula txarra izan, puntu guztiak. Bikain irabazita lortuta Mahatma Gandhi liderra, Indian lider baketsua, horregatik oso ezaguna, Kemal Atatürk Turkia modernizatzeko lanetan aritu zen 15 urtez bertako agintaria, Nelson Mandela Hego Afrikako beste ikur bat, apartheid mugimendutik askatzeko bide horretan eta José Martí Kuba askatzen lagundu zuen ideologoetako bat, Abdel Nasser Egipton modernizazio prozesu batean, eta Yasser Arafat, oso ezaguna, beste 94an, bakearen Nobel saria ere jaso zuen, eta zuen biok, sondo askatuta, 60 puntu! Ikain, glamurra eta zine jaialdiak eta... Baina imintzioko bai. Bai. Aimar? Atzo aurreko mezera dantzain, ez? Ba, izan ba. Jardezagun Aimar berriro ere dantzan, gustoko baitugu. Alfombra gorria ere nola gurutzatzen duen. Bai. Patxadaz, dotore, glamurra handiz. Segi ba, bora glamurra, demora. Imintzioko hasita. Egan, egazti, Aimar? Ondo? Bale, egazti bat hor zerbait dukena. Ez. Kontu zagoa? Zikoina. Zikoina? Ez? Oso ona. Zu, Aimar, bai? Beste modu batera, Aimar. Isilik beti ere? Egazti, Egazti bada, baina zer dauke hemen. Loroa! Hori bai! Aimar, oso ondo. Joe. Zuaitze?
Kea. Zer da hori? Gaztaine. Ez? Urre, ezkurre. Ezkurra, oso ondo. Bai. Balekaino balik aimar. Hartu lekuez. Maten duelako tentazio hori hauen mugitu eta eskuek mugitu. Oso ona, Pirati ebe ikusi du, loritoarekin. Bai, gero bai. Baina, polita izan da, pirata gorpuzteko begia ez da liberan, nahi hanka bat kendu. Eta Ionek, zikoina, ala egote bai dira, hanka bat gainean. Zema gauza gurutzatu diren, eh? 2, 40, hau da! Oso polita. Ganon segundu bat izan da, eta bersoan. Bai, horixe, oso polita. Plano ezberdinak bat zaizkigu. Jon eta Iker, kuadrillakoek bestela ere esango dut eta finalera ezkara heltzen, puntua pilatzen hasi barra dugu. Iker, Jon, ondo Jon, jaba, hartu lekua, bai, jende askok, nor joango data, nita, denek mikroa, pam, pam. Kontzeptua bertan, Jon, animo, demora. Telebista mandoa. Telebista mandoa. Telebista mandoa. Botoia, telebista botoia. Mandoa, ondo bai. Mendia, etxea, etxe bizitzak, auzkia, paisaia, auzkitxu, argazkia, errepidea, kalea, herria, hiria, Bai. liburua, orkesta zuzendaria, pentagrama, liburua, liburua, Oso bero, Iker, zer da hori? musika, Zer? bildum, album ez. Nola esaten zaio horri? Pentagrama ez. Txekit, beste bat. Baizea. Vale, orkesta zuzendaria. Idatzi. Pentagramak idatzi. Pentagrama. Bai! Partitura, ez da pentagrama. Ez da. Ez da pentagrama, partitura bat. Bai. Asmatu zutelakoan, musika ikasketak aurreko aipatu genuen eta Jonek zertxo bait, trikitixa, Ikerrek. Nik zaz ikasi nun, baina... Ja, pentagraman geratu ginen, bakarrean. Ez partitura osoa, tira. Ondo eta gero bidez berdinak, mandoa zan guk nahi genuena, telebista mandoa, baina bueno, iritsi gara. Venga, 40 puntu! Egor, aipatu dugu, Oreka Teixa, alako proiektu artistikoetan eta antzezle ona bietan, zein dugu? Ni jungo naiz. Ondo, bai, Igor. Bizi esperientzia gehiago dut. Zuzen, Hori da. ikasi, urte guzti hauetan ikasitakoa aplikatu alegia, ikasi. Arragoa esan ez, Ez, ondo. Hemen talentua da, balekoa, eta puntua batez ere. Demora! Egor, oso ondo, zer da hori xumar? Hipopotama, krokodiloa, Ez? lehoia, Pero, tigrea, leopardoa, pantera... Bai. Pantera, bikain! Sonambulua, zombia... bai, sonambulua. Hasi gara marrazten. Xumar, zeitxura. Zer da hori xumar? Arrastoik ez. Referentzi bat. Aldatu? Beste marrazki bat. Vale. Oso ondo. Zer da hori? Gazta. Ez? Diagrama. Ez? Erlojua. Egor, Ez. osatu marrazkia. Igual jateko edo, pistatxo bat. Pistatxoa, marrazkia, formaz eta... Pistatxo eta eskabadori, Bai, eskabadoraia... Tira. Bueno, Beste modu batera, argazkia ikusita ondo. Bai, Hau lan, bai. referentzi barik ez horren beste, baina oso Bestalde, ondo. gogorra behar du Igor, aktore modura,
pantera baten egiten hasita, hipopotamoa. Ez da, ba. Bi, berrogai hau pasuek. Jota, gero agertu da, sonambuloa ere. Oso sonambulo ona izan ani, Sonambulo izen zara? Sekulako egiten dituen. Behin, peiniskolan esan duen izan goizeko 3etan, hoteleko igogailuan kantzon zilotan. Sonambuloan itzelako. Bai. Orduan lotute, da? Altua bainitzen, etxean oso gaizki pasaitzen dute, bezarka da den hori. Itz eskutua. Eta Aimar lekure du, Eta ja, puntu asko lortzen ditugun. Guazen, denpora. Gasteizen, Zeledon, ibilgailue, tranbia, Bikain. tabernatan, musika, jolasteko, bilarra, baloiakin, futboline, Zoragarri. arroza, arroz esnea, ez, Donostin, paella, jaialdie, zinemaldia, Oso ondo. futbolen, porteroa, beltzez, arbitroa. Bale, Wow. Arroz esnea, eta zer darama, Eta zertzan arrozana? kanela, kanela, adartxoa ba gitarama, afrodisiakoa da, bueno, pista asko. Baina beharrik ere, laguntza beharrik ez zuen, lau, sartu dira, 80 puntu! Zinemaldikin notutazioa da. Vale. Jon eta Ikarren txanda, eta hitz eskutura nor du maira? Ni. Venga, Jon du maira, eta hitz eskutu horiek asmatzen geratuko da. Iker, venga, guazen mutilek, zartzen, tempora. Paretan, Txuria, pintura, segi, sprayakin, grafiti, Bai, agintari, politikari, orokorra, lehendakaria, aurrekoa, segi, orokorra, presidentea, paso. Txikila, ni, xagua, arratoia, beste, hamsterra, bai, Osondo. Maria, piedra, jateko, bizkotxua, borobila, galleta, Osondo. eta hemen, askotan ingurukoen izenak ere agertzen baitira. Maria Piedra, nor dugu? Bai, Durangoko ezagun bat, lan. Danik, Maria, Piedra. Erreferentziak askotan Etan horretik. Oso ondo, politika eta orokorra eskatzen ditunean zuk politikaria esan bai, orokorra behar genuen politika, tira. Ondo, mutilek. 3 sartu dira, 60! Oso ondo. Bikain! Eta polita bezalde, txikia da Ikerrek, ni. No. Txikiagoak ere badira, eta... Bai. Ba, Xumar Igor, segun txanda. Izango da, zelan manatu dituzu lanak. berriz ere ninon. Haupa Igor, hartu lekuen. Baia, pistak emonda gakoak eskainita, Xumarrek berbasko. Asmatze dituen. Haupa zuek, denpora. Ligatzeko, trukoak. Sareetan, Tinder. Bai? Edateko, garagardua. Sanoa, ura, Sondo? landarea, belarra, horia, garia, eguzkiari, eguzkilorea, Zehatza behar dugu. antzekoa, sinonimoa. Ui. Nafarrez, Zorri! Ekilorea. Ekilorea. Hor agertzen dena bera behar baitugu, eguzki lorera heldu gara, ekilorea behar guk, gainontzean ligatzeko eta sano, Tinder, eta ura, zoragarri, 40 puntu! Markagailu bat! Nola dauden ikusiko dugu? 160 puntu bildu dituzte Jonek eta Imarrek. Jonek eta Ikerrek, Xumarrek eta Igorrek, 140 puntu.
Tribonen berbetara goaz, erantzuten lehena Jon ezeu izango zara. 3 panel ditugu, ikusiko duzu bereziak direla berbak bebai, estetikoki oso antzekoak esan nahia ez, ea sortea dauen. Barator, lehenengo taula, denpora. Tortolosa, taba. Kuriosa. Tortolosa, taba. Kusia. Jon? Tortolosa, taba. Kurkuluxa. Txukuntasun falta, desordena. Kusoa. Tortolosa, taba. Kurkuluxa. Txukuntasun falta, desordena. Kusidadea. Lehengusua iparraldean. Kusia. Zapaburua. Kuskurrumpina. Txorimaloa. Kusoa. Polita, ikusgarria. Kuriosa. Kusidadea baita, garbitasunik ez duena edo. Oso ondo. Dotore, Eta oso txukun, 5 edo 6, barkatu sartu dira, eta 60 puntu, bai. Oso ondo. Eta erantzuten zeuek. Bigarren tabla datorrelako, zeuek hasi, ian oraino, iristen garan, guazen denpora. Emakume mea ziburun. Txuntxuna. Emakume mea ziburun. Iker? Bota? Zuzara, Iker? Txotxoa. Xumar? Emakume mea ziburun. Txotxa. Emakume mea ziburun. Txotxorroa. Jone? Emakume mea ziburun. Txuntxuna. Emakume mea ziburun. Txoporra. Jon? Emakume mea ziburun. Txotxoa. Emakume mea ziburun. Txotxorroa. Emakume mea ziburun. Txartxaleta. Bai! Bale, bai. Bai, hori zen. Bai. Jotxalo, jotxalo. Kostata. Te guztiaren erresuman ibili gara, txatxetxitxotxu, eta txartxaleta. Hori zen, Xumar, oso ondo, 10 puntu zuentzat. Xumar eta seguran zuten orain, 3. tabla datorrelako. Danok prest, denpora. Lehorra, Bizkaian. Txurruna. Lehorra, Bizkaian. Txua. Jone? Lehorra, Bizkaian. Txurrun planplina. Lehorra, Bizkaian. Txuringodola. Lehorra, Bizkaian. Jon? Txutxua. Lehorra, Bizkaian. Txurropitan. Xumar? Lehorra, Bizkaian. Txukula. Hemorroidea zuberoan. Txutxurranplina. Lehorra, Bizkaian. Txukula. Hemorroidea zuberoan. Txuringodola. Txuringodola, eta guri ere aterako zaizkigu. Hau da hau, zer gertatu den Xumar eta Igorrentzat 10 puntu. Eta begira zer gertatu den markagailuetan, 160 puntu beraztek izerainen. Lasarte horian beste 160 puntu, Donostian beste 160 puntu, berdinketa irukoitza. Berdinketa irukoitza. Bien artekoa gertatu baita, iruren artekoa sekula ez. Desenpatea ere irukoitza. Itxaron, harin esan zu. Miluzen, igual mile biluzetan egon nahi, igual. Inoiz bez. Inoiz bez. Txalo beroa Dela beraz. historia. Momentu historikoa. Historia egin duzue dagoeneko. Izer ditzen da. Bai ez da. Orain polita litzateke historian aurrera egiteko aukera izatea. Desenpate irukoitza, noski, bikoteka jarraituko dugu, txandaka, galderak eginez, eta gauza ezberdinak gertalitezke. Bikote batek zuzen erantzun, beste biek kale, bi bikote hauen arteko desenpatea bilakatuko litzateke, biek zuzen erantzun eta bakarrak kale egin duena, etxera doa. Argi? Bai. Sorte hon aurretik esan, galdera laburrekin hasi aurretik, ben handi emango digula, Bai. hemen agurrak egitea, zoragarriak zarie danok. Bale, Jon Aimar, zeukin hasiko gara? Gipuzkoako zein herritan dago Txillidea leku. Hernanin. Oso ondo.
Jon Iker. Gipuzkoako zein herritan dago Txillida lantokia. Donosti. Ez da zuzena. Legazpi da. Xumarrigor. Gipuzkoako zein herri edo hiritan jaio zen Eduardo Txillida. Donosti. Donostia, zuzena da. Eta honen bezez, Jon eta Iker, txalo bat. Momentu historikora heldu baitarete, eta historia egin duzu, hori betirako geratuko da horri dazita, gero desenpate irukoitzean, zuek kale? Lastima, baina... Zemuzko esperientzia, mutile, Jon Iker. Arki pasa edo da... Zuek azbe bai, Hombre, egia da beti geratuko zaigula Arantzatxori eta kuadrillakoek esango dute berriz ere, finalera ezineten helduta. Betortzi eurek. Deialdia luzatuko diogu? Bai. Nori, horrela zuzenean izenak esan. Lasarteko edo zeini. Lasarteko edozein? Bai. Ez kuadrillakoak herritarrak, dago zela. Merezi duta, ez da? Zaitor kuadriako edo zeini. Osondo. Jon eta Iker. Eskerrik asko, Jon eta Iker. Haze momentua, Eta txaloen arrasto hau ere zatitxo bat behintzat Jon eta Ikerrentzat, zalantzari gabe, berdinketa irukoitzonen ostean, bere joan baitira etxera, zuek ondo ez da? Bai. Arnasa eta auspoa berreskuratze duzen bitartean, Iruñera ingo dugu, salto batean, bertako planetariora izar asko ikusteko aukera izaten baita bertan. Egon naiz? Izan zara? Bai. Bai, aspaldi, bai. Oso gustora. Baina azken aldian gure artean izarrek izan bada, hori izan da, Irulegiko eskua. Zalantza barik. Badakizue, Irulegiko eskua bertan, planetarioan, aurrez aurre ikusteko aukera izan dutela, ara inguratu diren guztiek, hilara luzeak sortu dira, eta hilaretan bertan, hauxe, honakoa ikusteko aukera izan da, argazki bidez, heldu baitzaigu oharra, Irulegiko eskuko bisita mano Irulegi, hori alde batean, eta bestean, proiekzioak itzaldia, proiekzionez txarla. Itzulpen bat ondo, bestean kale, Irulegiko eskuarekin horrela atzekaldean batemati emateko moduko itzulpena, eskaza, zorioneku, bezain zoritxarreku, kasu honetan, tira, bitxia, zazpikia, polita? Igual Kristo aurretik. Horrela esaten zen? 6. mendean horrela esaten zen. Proiekzioak, akaso bai? Ez dakigu. Zakipa? Nire esker partekatzeatik, Arantzadi galdetu beharko diogu. Bigarren fasera, sailkatuta, Jon Aimar Seirriberre, ez da gitxe horako, bale, zerotik hasiko gara, baina Seirriberre, Xumarrigor, beste horren beste. Etorri eta aurrera egin, ondo ez da? Ondo, ederto. Zorioneku, orain bai, Ia ba, eutxi horri, zorionari eta puntuei batez ere, definizioak, Jone, zuretza lehenbizikoa. Bazen denbora, soinuaren volumena handitzeko erabiltzen den tresnen multzoa. Volumena handitzeko? Bai? Metereoa. Ez? Volumen handitzeko, tresnak, horrela, ekipo osoa. Megafonia? Ai, joder. Utsa edo gabezia. Beste modu batera esan da? Utsa, utxe egitea. Akatsa. Osondo. Bere kulunkarekin siesta ederrak egiten dira. Amaka. Amaka, bikain. Garagardo katxiak mordoa du. Aparra. Aparra. Duela gutxi sortua, azaldua, ezagutua dena. Berria. Berria, bikain. Karl Marxek langilei deiturikoa. Proletarioa. Proletarioa. Inoiz hartuko zenuen infusio zalea bazara. Infusio bat alegia. Bai. Bai? Menda. Bale, 5,50 puntu, Jon Aimar osondo. Politak definizioak ez da, Xumarrigor. Asmatutakoan. Asmatutakoan. Eta hau ere da, Irulegiko eskuaren tankerako zerbait. Arrasto batzu datoz, saiatu destifratzen. Zer datorren? Bai? Norazita? Arantzadikoak zaretezuek orain, ados? Xumar aurrena, eta Igor gero. Bai, igual utziko dio txorakeriak esateari, Xumar, zentratuko gara pizka bat. Zurekin hasita. Guazen, denbora. Eraikin garaia eta meharra. Dorrea. Sondo, horrelakoak ziren 2001 aurretik Manhattango dorreak. Bikiak. Bikiak. Biki deituriko 9 urteko mutikoa marrazki biziduna zena. Bikingoa. Bikingoa. Turreko maillot puntuduna irabazteko gainditu beharrekoa.
Hauek, nondik gora aritzen dira? Torra, mendia, mendikatea. Ondo arizara? Txirrindulariek? Mendatea. Mendatea, bai! Zauriak izteko erabiltzen den metal zati txikia. Grapa. Grapa, oso ondo. Xaboi urezko esfera txiki jostagarria. Burbuila. Burbuila. Giza gorputzaren zati nagusia da. Enborra. Enborra, oso ondo. Jaietako itsasontzi bikingoa den instalazio mota. Atrakzioa. Horrelako atrakzioetan zorabiatuz gero egingo duzuna. Botaka. Botaka. Eta ugazunen digestio odiaren zati zabala. Digestiorako? Zer? Urdaia. Urdaia. Ze ondo. Bederatzi. 80 puntu, oso ondo. Bazara atrakzio sale, barraka sale? Umetan ez, eta gerora gainditu dut. Bai? Beldur hori gainditu eta orain portaventurara eta oso pozik gotenez. Umetan zu liburu baterako igual, eh? Gero ere bai, Binot. Antxon Ausarta, liburua. Hieroglifikoak, Jon Aimar, hau barrakatan ibiltzen modun da. Bai, gutxi Batzutan gora, batzutan bera, batzutan barre. Eta gero zorabiatu, azken erako ez da. Baita ere. Benga, azkar, eh? Vale. Lehenengo dator, denpora. Nondik zatoz? Arantzatik. Ia? Arantza bada erantzunan zatik? Arantzazutik. Oso ondo. Arantza bat. Lore baten, larza baten arantza izango da. Eta zutik, zegoena, behar genuen, arantza zutik. Oso ondo. Joan zarete, mi luzera etorri aurretik eskean edo? Kanteli egiztuten? Ez da. Ferea ia... Borain ditxigo nahi ni arantzazun, lanien. Bestela. Da beti, kanteli biztu beti, ba ez bada. Bai, ez da? Bai, bitu? Bai, kalterik ez du egingo. Bai? Ez kalteik, ez. Lagundu, Zugere baukazu liburutxo bat, Jaski? Ja. Idazten, hasita... Ja, hasi eskero. Bigarren hieroglifikoa denpora. Nolakoak dira zure lengusuak? Kuskuseroak. Oso ondo. Bo. Oso ondo. Kuskusa. Eta eze, izagaitxik aldatu. Kuskus eta re. Espilion alderantziz, eta oak, kuskuseroak. Oso polita momentu hau, txaloak pixkat berandu iritsi dira, bereek ere ariketa egiten ari zirelako. Eta ikusi, txalo ero bat zuentzat. Irundik, txingudi institutuko gazteak. Ikain, hemen dano lanien. Hirugarren hieroglifikoa, Jon Aimar, denpora. Agur. Neska. Ez. Ez, bi-eme. Ez. Arbai. Bihar. Bihar, baderantzuna ez. Bihar arte. Oso ondo. Araren simboloa, gorantz, termina bihar arte. Bihar arte, oso ondo. Zoragarri, Eta zorabiatu gabe. Hau du, atrakzioa. Hieroglifikoak 80 puntu. Arreta Igor. Jon eta Aimar ja leku hartuta eta hieroglifikoek asmatzen eta ja etxeko moduen zuentzat ia nola doan, ariketa. Gustoko, hieroglifikoek eta? Bai, ez. Bai, ez. Bueno, erdi bana. Hor, epel geratuko gara. Lehenengoa dator, denpora. Neguan bizitatuko dut. Mapa, mundia. Zer egin, mapari? Bai, Madagaskar. Oso ondo. Eragiketan egin behar genituen. Mapari, debaitxek aldatu. Mada eta Gaspar, Madagaskar, aldaketa egin behar genuen. Letrena, oso ondo. Igor, zer, Zer nituela guztokoak baino? Bela gatera du, ni. Mundi eta... Lagundu zu, apurtxo bat. Bai, klaro, geuze bat, Igor, ez ditut asmatzen da, bezat, ez dira nire guztoko oso ezberdina da. Eroglio Karnovich bestela... Hartuko dira zu guztua. Gero honek gurutzak egite ditu, kontuz, Bigarren hieroglifikoa, denpora. Besoak hotz ditut, baina... Hankak. Hankak bero. Oso ondo. Izkiaren barruan kasko, hankak, eta be hori erotuta. Hankak bero. Oso ondo. Normalean, eskuak hotzak dituzunerako, hankak ere? Hotz. Bai, ez da? Eta ipurdi hotz eta sudurra hotz. Baita ere. Nik badakit hori dana. Bai. Zuek bero, Bai. Eutxi ba. Bitu ze galdera, beruek zari edo hotzak? Persona dizo edo beruek edo hotzak? Ni hotza. bai. Epelak ere ez du errango, Bero edo hotz. Beroa. Esan. Hotxatu gabe, mate. Hirugarren hieroglifikoa denpora. Ez zaitez nitaz,
Bai. Irakurri. Nazkatu, ez zaitez nintzen nazkatu. Oso ondo. Sodioaren ikurra, na, irakurtzen goaz gero, naz, eta katu. Behien, nazkatu, zaitez nitaz nazkatu. Eta ariketa bukatuta argi geratu da oso bikote beroa dela. ¡Laroita bat puntu! Txingudiko publikoa ditu matiz desberdinak. Oso bolita. Esaldi bihurria bezala, kolore askotako dira, oso beroak denak ere. Ea zemat puntu lortzen ditugun. Animo bikote, bat horremizikoa. Demora. Trilogia. Bai? Ezagun bateko, filmen, erdigunean den elementua. Oso ondo. Joneta Imar bikain esaldi bihurrietan. Gustatzen zait, zelan egiten duzuen. Lasai, alkarren zuten, benetan? Bokalekin urduritzen dira pixka bat, Igual bai. Kusi. Kusi. Bator, demora. Saskibaloian, baloiak, hau zeharkatzea, ospatu hoi da. Aupa? Urduritu! Nork esan du urduritu? Urduri daude, asmatu nahian, zeote den, ezkutuan daukagun kontzeptu hori. Lasai, pixkanaka, hirugarren esaldia orain, antola dezagun. Demora! Zenbait? Materia? Ez, zenbait? Planeta dituen. Zenbait planeta? Zenbait planeta. Inguratzen dituen materia multzoa da. Bai horixe! Aupa! Ondo. Hobeto ezin, momentuz. Nik badakit. Bai, nik ere bai. Idatzita daukadalako ez. Badakit. Zuek badakizue? Susmoa. Ba, ez bada. Bokalak. Boazen azken esaldiarekin, demora. Atzean. Apaingarri gisa. Eraman. Oi dute. Eskuko. Ez dute. Askok. Zati txiki. Aurretik bokal bat. Ez da, Ez da, Uztai txiki hau. Txiki hau, bai. Bazuek. Laura kasmatuten dugeitzen zerak iztaldi, Jon Aimar. Trilogia ezagun bateko filmen erdigunea den elementua, saskibaloian baloiak hau zeharkatzea ospatu hoi da, zenbait planeta inguratzen dituen materia multzoa da, atzean apaingarri gisa, eraman ohi dute askok, uztai txiki hau, zer da? Eraztuna, ikus dezagon. Oso ondo! Oso ondo ere. Hobeto ezin. Oso ondo. Zango banu, nik ere erakusteko? Nik ez? Ez dagozu? Bai. Aitak, Onak, Bat bai. Bat ona. Bestea, bueno, ez ainona. Xumarri gor. Zuek ere eraztunen bat edo dominaren bat irabaziko bazen dute. Bueno, komeni puntuak irabaztea. Ados? Ea, bat horremiziko esaldia. Denbora. Elementu. Ez. Ez. Bide. Abstraktua. Ez, bide. Hartzen. Ez, erakusletzat. Hartzen da. Ez, hartzen. Den elementu abstraktua da. Bai, hori bai. Oso ondo. Ondo. Zigara. Zaien eginda. Ui? Bat, gainetik endu. Ni aurrera jarraitu, besterik ez. Bokalak. Oazen, demora. Martxan. Dagoen. Eta... Ez, aurretik bi bokal. Ez da E, ez da I. Iot, oit. Ez da O. Eit. Ez da E. Ui. Ez da U. Aet. Ez da AE. Aot. Ez da O. Aut. Auto. Batean. Bai? Bat. Beti. Aurkituko duzu. Bla, bla. Bai. Lanak pilatu zaizkigu hor. Autoa ez aurrera ez atzera geratu da. Arasai. Urrengo esaldi bat ere badukaguta. Xumari gor. Demora. Normalean. Ez? Aurkezlea. Jendaurreko. Ekitaldietan. Normalean. Ez? Aurkezlea. Izan oida. Normalean, bai. Hori bai. Ondo. Ez da kontzeptua Ilaski Serrano izango. Jendaurreko ekitaldietan, aurkezle. Gustatatu zuri? Zer? Jendaurren ibiltzie? Bai. Jo, bestela. Zer egingo dugu hemen, ez da? Ja. Asko. Nik nahiago telebista barruen. Bai? Ni nahiago kutxa barruen. Bai. Jendaurrien hor... Baina beti ere alboan alako publiko zoragarria daukagunean. Hori bai. Zopolita, publikoa izatea.
publikoari pelota egiteko aukera. Ota, polita. Xumarigor, beste bat? Venga, Guazen, demora. Azterketetan. Azterketa. Azterketak. Aurretik bokala, Age. Eginez. Eginez. Karneta. Atera behar da. Bai? Hau. Bai? Izatera iristeko. Hau pasuek. Oso ondo. Eta hiru, asmatuta, oso ondo, Xumarrigor 80 puntu zuen markagailura. Eta bide erakusletzat hartzen den elementu abstraktua da, jendaurreko ekitaldietan aurkezlea izan ohi da normalean, azterketa eginez, karneta atera behar da, hau izatera iristeko, zer da? Gidaria. Gidaria, ikus dezagun. Oso ondo! Eta komodina, oso ondo! Eta gidari lanetan hemen alde guztiak jarriko ditugu Sokatiran, Ionek eta Aimarrek 260 puntu eta komodina. Xumarrak eta Igorrek 270 eta komodina. 10 puntuko aldea besterik ez, komodinak be bai, puntu asko ditugu dantzan jartzeko, Sokatirara goaz. Jon Aimar, ez dugu kasi, erantzuten. Eta, bai, prest? Bai. Sorte hon, guazen denpora. Zein izan da Alex Txikonek igo duen azken 8.000-koa? Mandazu. Osondo. Xumarrigor, denpora. Ze izendu Antxon Olariagak berri egunkariarentzako egiten duen komikitirak? Zakilixut. Bai? Jon Aimar, denpora. Gipuzkoako zein herri izan da ezaguna bere bainuetxeengatik? Zestoa. Bai? Xumarrigor, denpora. Nola du izena ipuin klasikoko egurrezko txotxongilo ezagunak? Pinotxo. Bai? Jon Aimar, denpora. Zenbatekoa da abiadura muga Alemaniako autopista gehienetan? 150. Ez dago, zein golko kartzen du Euskal Herriko kostaldea? Bizkaikoa. Osondo. Hau, 27 puntu, ez dira gehiagi. Beste atera joan dira, Xumarrek eta Igorrek gustora hartu dituzte, hori bai? Ez ezatela ies egin, bizkorreta zuzen. Mutilek, denpora. Egiptoko zein faraoiren hilobi aurkitu zuen 1922an Howard Carterrek? Tutankamon. Bikain. Jon Aimar, denpora. Zein euskal lurraldetan jaio zen Unai Laso pilotaria? Nafarron. Bai. Xumarrigor, denpora. Guztira zenbat atz dituzte katuek? 10. 18. Zein letra daurten Facebooken ikurra? F. Bai. Jon Aimar, denpora. Zein kirol motatan aritzen dira Gaztedi taldekoak? Sokatira. Bikain. Xumarrigor, denpora. Zein aldetan daukate volantea Austriako autoberriek? Eskubian. Ezkerreko aldean. Zein da nazioartean gehien erabiltzen den sorospen seinalea? SOS. Bai. Eta nahi lukete, Gaztedi taldekoek ere, Hala, aritu. Sokari tiraka batera eta bestera. Minutu da baino gutxiago, 54 segundo, ariketa osatzeko. Jon Aimar, gogoan izan badezpada, komoina hor dagoela. Denpora, zein materialezko dominio olimpikoa irabaziko du 4. postuan geratzen den kirolariak? Batez. Ez du dominio irabaziko oso ondo. Xumarrigor, denpora. Zein da Kanariar uharteetako irlarik handiena? Tenerife. Bai. Jon Aimar, denpora. Digitala iritsi aurretik zein seinalerekin ikusten genuen telebista? Analogikoa. Bai. Xumarrigor, denpora. Euskaraz inoiz argitaratu gabeko zein idazleren 12 testu kaleratu ditu Deabruaren eskolak? Komodina. Komodina. Entzun dudalako Jon Miranda zen. Bai, abizen atzat etorri. Bai, Jon Miranda. Baka horretan hobe, komoina erabili. Hori beti izaten baitugu gogoan. Jone, Aimar, aurre hartuta. 27 segundo aurretik, komoina, zuena da. Guazen denpora. Zein da Kandantxu eski estazioko logoan agertzen den animalia? Komodina. Amona mantangorria. Xumarrigor. Denpora. Goenkale telesailean nola zuen izena Jose Mari eta Maria Luisaren tabernak? Boa. Bai. Jon Aimar, denpora. Zein poeta izan zen 10. musa Platonentzat? Paso. Safo. Zeren simbolo kimikoa da Fe. Fe. Burnia. Bai. Ferrum, burdina. Burdina eta egurra nagusi gaurko Sokatiran. Xumarrigor. Bizkor. Denpora. Zer darama eskuetan Oskar sarietan banatzen den estatuatxoak? Ezpata. Osondo.
Jon Aimar, azken segunduak, denpora. Zenbat jainko dituzte erlijio monoteistek? Bat. Bai! Eta sokatira ere jainko bakarra izan dugu, eta Jon eta Aimarren alde egin du, 280 puntu zuek, Xumarrek eta Igorrek, 250. Ez du, kontu Oso! Ez du, eta behintzat, Xumar, Igor, iritsi, miluzen, desempateari aurregin, eta aurrengoan beste aukera bat izango dugu, zen modu joan da? Ondo. Ongi, ja behintzat, okerrena pasata igual, aber hemendik aurrenekoak. Seguru baietz, urrengoen gozatzera eta elkarrik ustera, eskerrik asko! Animo diote! Eta beste behin, laugarrenez jarraian, lau saio daramatzazue gurean, eta lau aldiz iritsi zarete finalera. Horrek ez dago aia misteriorik, bueno, badago misterio bat, izena du Zakua. Bai. Bai. Gaur, akaso? Momentuz, eta gaur ere sokatira zoragarria eskenita, puntu sorta ederra irabazi, eta denera, 280 puntu gaur irabaziak, denera 998 euro. Oso ondo. Bilatuta dituzu, Bai. Ondo. Milatik gertu, Bai. Eta milatik oso gora, gaurko Zakua jokoan baititugu, 16.532 euro. Bero, Epa! Ez da bitxia horako, urduritzen hasten naiz, ja, 16.000 entzun, eta ja, urduritasunak datoz. Musika zale? Ni ez bereziki. Kompositore klasiko zale? Ez daren. Ni bai esaterako. Etxien baten bat bai? Adi danok, Zakuaren bilagoaz. Eremuak. Barrokoa, erromantizismoa eta impresionismoa. Musika klasikoak, 17. mendetik 20. mendera arte izan dituen korronteetan nagusienetako 3 dira gaurko eremuak. Ondoren azalduko diren konpositore hauek, barrokoarekin, erromantizismoarekin edo impresionismoarekin lotu beharko dituzue. Sorte non, Jon eta Aimar. Maurice Ravel. Ez que ez dakit. Nik bez. Ez zartan sentu. Model bat. Ez dut ideik. Ez que ez dakit nik hau. Impresionismoa. Niko izan dagoen. Venga, impresionismoa, jarriko. Impresionismoa. Richard Wagner. Edo romantik. Edo barroko. Wagner, Barrokoa ez igual. dut ditut baina. Nire bai. Ez dakit, bai. Barrokoa. Antonio Vivaldi. Ez dut bai baino. Bai. Romantizismoa. Italiano, ez dakit. Ez dut italiano, ez dakit, angoretzen. Venga, romantizismoa. Frédéric Chopin. Impresionismoa. Bai, venga. Impresionismoa. Piotr Ilich Tchaikovsky. Zakit. Zajarriko. Ez dakit, ez dut ideik. Ez da. Amorraz egin emat izan. Romantizismoa. Bai. George Friedrich Händel. Barrokoa igual. Venga. Bai. Barrokoa. Eta azkena, Johann Sebastian Bach. Romantizismoa. Jarriko nuke. Barrokoa. Nik emako zu, barrokoa hola... Romantizismoa jarri, ez dakite. Venga, romantizismoa. Smooth. Gaizki, egia esan. Ez da gure arloa. Ez da. 16.522 euro. Sorte kontuak izaten dira, gero bakoitzak zer egin. Bai. Bat obi asma baitugu, ba. Ondo. Maurice Ravel. Impresionismoa. Ravelen bolero ezaguna. Izenez bai, eske izenez baino... Osondo. Mundu guztian gehien entzuten diren piezen artean dago, boleroa. Ziburun jaioa. Maurice Ravel.
Ezaguna? Izenak guztienak. Bai. Gehienak, izenak, bai, baina. baina. Bai, piano piezaren bat edo jo dugunok, kokatuko genituzke, leku baten edo bestien. Tchaikovsky esate baterako, erromantizismoan zuzena da? Osondo. Mikhail Tchaikovsky, Errusiar imperioan jaiotako konpositorea, ezaguna bereziki baleterako egin zituen lanengatik. Sinfoniak eta operak ere idatzi zituen. Zizneen lakua eta bar. Barrokoa, nik neuk behintzat oso gustoko dudan, estiloa, zaharrena. Händel zuzena da barrokoan? Osondo. Bizitzaren gehiengoa Ingalaterran eman zuen 17. mendeko musikari barroko alemaniarrak. Bere musika publikoaren gustuak asetzeko egokitzen lehena izaten omen zen. Erromantizismoan jarri dugun beste kompositore klasiko bat, Bach izan da. Bach bada, bera, hiruretako baten, adierazle nagusienetako bat. Erromantizismoa zuzena da? Ez, barrokoa, barrokoa, oso ezaguna. Eta Antonio Vivaldi bai lau urtaroak eta bar, eta Richard Wagner eta Chopin erromantizismoan. Jon eta Aimar, baina zuek ere lau saio osatuta, Vivaldiren bare lau urtaro bete ikusten ginuzen, eta 998 euro irabazita, bejoan izela bikote. Hau pasuek, eta musikak iraun dezala, musika jarri, eta miluzen zegoen zaino erremundu bai, ezkerrik.